lagunok! Kaixo. Ongi, torri txorienera. Zer moduz armitz? Oso ondo. Dana ondo? Earki dijoa. Bueno, gaur asteazkena dugu. Asteazkenak badakizue, errezeta tradizionalen eguna. Eta nik aurrekarri dizuet, Ignazito Menetx handiaren errezeta bat, gaina liburu hortatik uste dut atara nuela beste bat, non agertzen ziren erderaz eta euskeraz izenak. Euskeraz, izan behar zara egiptologia nolako espezialista bat, ateratzeko zerran. Baina, eta hortik atara ditut Lapa Sopa Elgorriaga erara. Saiatu naiz gero Elgorriaga erara nundik datorren ero aurkitzen, baina ez dute zerra aurkitu. Txokolatearen gandik ez dator. Ez dator behintzat, ez dator, Vale. Eta hemen dauka lagun bat, hor ondarrukua dela, eta arek lortu dizkit lapa hauek, eta, nik uste dut bigarren aldia ero txoriene izango dela, lapa prestatzen ditugula, daztatu baituzue inoiz, badakizue, testura berezi daukatela, eta nik gaur esperimentu bat ingo du beraiekin. Gero erakutziko dizuet eta azalduko dizuet zein den esperimentu. Nei arratoi bezala erabiliko dira zu ordu? Bai, zuri eta lantalde guztia ere. Ez pentsatu zurek. Lantalde guztia ere hortan sartuko da. Eta zuk ere, zure ere daztatu beharko dugu. Bai. Ze izango da. Nerea erresagoa, nere produktu protagonista bakaioa izango da. Vale. Kasu honetan bakaio zoladurak egingo ditut, oso tradizionala dena Sevilla aldian, hau da, bakaio frijitua, eta berezitasun bezala, tempura bat izango du, beraz, kanpotikan kurruskeri geratzen da, barrutikan nahiko, bakaioa freskoa oso gutxi eginda, baina gordinik ez, goxua gelditzen dana, eta ikutsu berezia izango du, ze tempura normalean urarekin egiten da, nik aldatu egingo dut, eta egingo dut garagardoarekin. Dango dio beste bisitasun bat, beste zapore bat, goxua gelditzen dana, eta hori ondoren egingo dugu. Oso ondo, iaz uste dut Patrek izizkiula legatzarekin, ze berez makaioarekin iten dira honek pabiako soldautxoak ero dietzen direnak, eta gaur, originala, karriko digo armitzen, baina garagardoarekin. Lehen errezeta, gure Lapa Sopa izango da, eta horrela prestatuko du. Kipula eta baratxuria txikitu eta erregosten jarri olio pixka batekin. Lapak itxasoko urarekin garbitu eta jarraian lapiko batean urarekin da txakolinarekin jarriko ditu espezie ezberdinekin batera. Lapikoa berotzen jarri eta irakiten hasten denean 8 minutuz egosten utzi. Iragazi, lapei haragi atera eta salda eta lapak gorde. Kipula erregozi zaigunean piperrautza gehitu, urdai azpiko takoak gehitu eta sopako ogia botako digu. Ondo erregozi dena eta lapa saldarekin busti. 15 minutuz irakiten utzi eta perrezil xeatuarekin zerbitzatu. Beraz, lanean hasiko gara eta lehenengo ingo dudana da. Kipula eta baratxuriak txiki moztu eta erregosten jarriko ditugu. Eta hemen, lapak inditu dana da, hemen itxasoko ura ekarri dut, baina lehen ibili naiz garbitzen, hemen lagunei esan nion, itxasoko ura ere behar dut, ekarri ditolako 6 litroko garrafa bat, behar bai du norbaitek itxasoko ura, itxaskiak ero egosteko. Merkeateatzen da gainera, ez da? Bai, hori bai. Ezin da edozein tokitan hartu. Egia. Horre behiratu, portu onduan da ez hartu hori. Eta igual batzutan ura geldik dagoen un baitetan eta horrela hori hobeto ez, ez da? Itxasuan sartuan garrafa, bete, eta horrekin garbitu. Eta Ignazito Menetxek esaten duena da, eukiteak gero holan, ordu erdizero itxasoko uretan, hau daude itxasoko uretan, eta gero, ez emoteko buelta, eta ateratzekotan banan, atera goraka, ze area hemen azpian geratuko da, dekantazio datik. Orduan, area ez hartzeko ero, are hori ez dugunen nahi, lapak gorak aterako ditu. Eta ni berezitasuna zer dintu, tarmitz, olagarroa biguntzeko goroan izostu iten da, ez? Esan dut, zergatik ez du frogatzen? Hartu nituen, hauek garbitu nituen ondo, beratzen utzi, eta gero ultzean ontziratu nituen, eta izozgailuan sartu nituen atzu. Eta gaur, hauekin froga egingo dut. Ea olagarroakin bezala, testura aldatzen zaio. Batzutan fibra usten da, ez da? Hori da, teorian, eta horrela biguinago geratu daiteke? Hori da asmoa. Biak gastatuko ditugu? Ba, ez. Hau bakarri gastatuko zu. Ni bestea badakin nola geratzen da. Bestea da pinponeko pelota. Oso ondo. Pain. Oso txikle baten moduan, bai. Ez da oso atsegina. Orduan, badakin nola geratzen da. Zurekin eta nerekin esperimentatuko du hauek izoztuakin. Orduan, ni esanakoa, kipula eta baratxuria txiki moztu eta erregosten jarriko ditu. Eta gero egosiko ditu lapak. Lapetaz itzingo dugu, zer gaurko protagonista da, ez da? Eta izen zientifikoa pateia bulgata du eta gastropodoen familikoa da. Hau da, barraskilloak eta baren familikoa.
Adartxoa dauzkate, horre nioen, behiratzen, da adartxoa bezala, famili berekoak direlako, eta maskorra ikusten duten bezala, oso berezia da, dauka kupula bat horrela nahiko baxua, biribila, beraien eberezitasuna zein da, arroketan itxatxita geratzen direla, orduz eta orduz, eta normalian algez elikatzen dira. Gainera, gure Lapa kostaldeko kultura gastronomikoaren tradizioaren parte oso garrantzitsu izan dira, naiz eta gaur egun egia da, askoz gutxiago kontsumitzen direla, baina badaude jatetxeak non oraindikan ere lapak prestatzen dituzten. Adibidez, Zirta jatetxean, Larralgo ostatuan, bertan oraindik ere lapak prestatzen ditu. Eta egia da oso gutxitan, oso toki gutxitan prestatzen direla, baina bida, lehen antzinan, nola gertu geneuzkan, hartzeko errexak ziran, eta kostaldeko gastronomian asko dastatzen zen, egia da, igual txirla goxu baten onduan, ez da, igual txirla batekin geratzen zarela, baina, oraindik ere, dastatu daiteke, aprobetxatu daiteke, gertu dauzkagu, eta badaude, jatetxeak non prestatzen dituzten oraindik. Baina, Lapana azkenean da, beraien testuragatik. Baitu, karramarroa garrapatzea muitu iten da, eta kosta iten da. Lapak errex, ez da? Txirlak, arean sartu behar zara, azpian hartu behar dituzu, lapak bertan daude, ez dute ies egiten, hori bai, labanarekin, hori txikitan zein ez da ibili, ez? Labanarekin sartu inbarzaio punta, azkar behar, eta ero, altzatu egiten da, eta baina bestela gatzen dira, hori lapa bezala itzatzita, eta ez dago modurik ateratzeko. Hori da, eta dastatu aurretik noski garbitu egin behar dira. Normalean itxasoko urarekin garbitzen dira, eta hemen badago teoria bat, René, fisiologo frantses batek esaten zuena, 20. mende hasieran, non itxasoko ura edatia onuragarria da. Horre hontzan, teoria hori, eta jendea asko pentsatzen du, hori ez, itxasoko ura eratea ona dala. Baina esan beharra dago teoria honek ez daukala oinarri zientifikorik. Eta gehiago esango dizut, ur litroko 35 gramo gatz dauzka. Beraz, gatz asko dauka, eta honekin gertatzen da, edaten dugunean, azkenen, gilturrunak lan egin behar du, ur hori atia behar du, eta gertatzen dana da, ur gehiago askatzen dezula, edaten dezuna baino. Horregatikan, itxasoko ura edate balma dugu, deshidratazioa, edo, beste osasun arazoak gertatu daitezkeela, ezta? Beraz, itxasoko ura edatea, eta gainera, zuzenean edate balma duzu, egia da itxasoko urak izan dezakela toksinak, mikroorganismoak, kimikoak, eta zuzen... Holanda hona, esterilizatu esaltzen dut? Esterilizatu. Irakindako itxasoko ura, ero garbia. Hori saltzen dut, uste dut. Baina hori, nik usten dut itxasoko ura horrela edatea, nik usten dut ez dela gomendagarria behintzat. Esan beharko diot, nire semeari zehondartzara joten da garenean, beti litro batzuk ero besten bat eraten dut, ero mugia da jola horreten da, baina ez dut uste naita eraten dut. Naita eraten denik, ez egia da, olatuetan eta horrela ibiltzegearen ez da, hor noiz ez dugu ura edan, itxasoko ura edan. Baina hori, asko deshidratatzen du, beraz, naufragio batian edo irla batea iriste balin batzea, eta egarria balin badaukezu, itxasoko ura ezin. Ideia txarra itxasoko ura edatia. Naiz eta ura edan, gatzorrek egiten duna da, zure gorputza deshidratatu. Hor, badakinik kirol munduan eta badaudela, eta saltzen dituzte olako, estik txiki batzuk itxasoko urarekin, eta uste dut euskala ez da, bakoitzak koiarakada bat izango zen moduan, eta egunero olako bat hartzea da, hori neurri baten kontrolatua da, agian ez dakit, mediku bati baino gehiago hori entzun diot eta, baina hor, esan dako, hori nik entzun dudana. Orduan, egia da, kirola eta horrela egiten balma duzu, gorputzak bai hori da, gatza eskatzen dula, ez da, orduan, kirola asko eginez gero, eta gatza behar balin badu zure gorputzak, noski, sartu beharra daukezula. Baina, dena normalian edo beti egin behar da neurtuta edo mediku baten kontrolatuta, noski. Hemen, Armintz, lapak, gutxi gora era, hemen dokat, kilo erdi. Neurri berdinean, ura, basobete ur, eta basobete txakolina. Gero, honi botako diogu, eskai adar bat, lehorra daukadala, eta ereinotza. Eta hau, hotzetik hasita irakiten utziko du. Nik lapa jan izan ditu danean etxean,
eta hemen txorien uste dut egin duela, arrozea izan da beti, egiten duena, irakinaldi bat 2 minutuko asko jota, ero minutu batekoa, eta lapak atara egiten ditut, eta gero ur hori erabiltzen dut arroza egiteko. Eta arroza inda dagoenean, azken minutuan lapa botatzen dizkiot, esate dizuet, lapak bestela testura geratzen da oso eta honek gatzik ez du beharko edo... Ez dio botagazik, beraie botako dutela, baina gero hemen gatza beharko dugu, Bai, itxasoko ura ez dut erabiliko, hausan bakarrik garbitzeko, hemen ez dago osagai moduan, eta esan dagoa, honi, egurra emango diogu, eta irakiten hasten denetik, errezetan jartzen du 7-8 minutu, liburuan. Egin dut, errezeta berak esaten duna, ez da? 7-8 minutu, bien bilartean hemen, kipula eta baratxuria, erregosten, eta ikusiko zu gero nola hauek txirlak eta egosten ditugunean, da gero haragi ataratzeko, hor eskuekin lagundu inbarra, ez. Lapak beraie bakarrik, askatzen dira. Minutu batean askatu egiten da, haragi ikusiko zuelako bolatxo batzu moduak geratzen dira, oskol guztiak beste eskinan, da gero iragaztean, erraz egiten den zerbait da. Bien bitartean, urdai azpikoa, tako txikitan mosten jungo naiz, eta gu ingo duguna da, gero, jotako digu, omengo gure kipula erregozian. Txirletaz zitein degula, badago Polonian, bitxikeri bat kontatuko dizut, Poloniako hiri handi batean, ur publikoa, hau da, kontsumorako den ur hori, horren kalitatea kontrolatzeko, erabiltzen dituzte txirlak. Hau da, txirlak azkenen dia oso sentikorrak, ezta? Edo, orduan, uraren barruan aldaketaren bat edo balin badago, beraiek oso sentikorrak dira, eta, nabaritu egiten dute? Hori da, gauza da, sentsore batzuk jartzen dizkiote txirla hauei, eta sentsore hauek ikusten dute azkenean zer egiten dute txirlak. Ura iragazi, ezta? Orduan, ura iragazten ari dira, eta aldaketa bat balin badago ur horretan, toxiko bihurtze balin bada, txirlak egiten dutena da, itxi egiten dira. Eta ikusten balin badute, 150%, txirla ia guztiak aldi berean itxi egiten direla, eta sensore horrek detektatzen balin badu danak itxi egin direla, badakite orduan, ur horretan aldaketa bat egon dela, eta ur hori, behintzat begiratu egin beharko litzakela, edo era oso naturalean, ez da, modu naturalean, eta txirlarien bidez, txirlei esker, badakite, ur hori, aldaketak eduki dituen, ala ez. Nik Instagramen ikusi nuen hori, gaina bideo baten saltatu, nola zan, gaina 8 txirla direla jartzen dituztenak hor, holako ura, herrira doan ura pasatzen den dokitik, eta daukate holako txirlak geldi, eta hemen mueietxo bat moduan daukate. Txirla normala irekita egoten da, ura filtratzen. Zikina dagoenean ura itxi egiten da. Orduan, sensore horrek, ikutzen du beste, egiten du, nabaritu egiten du mugimendu hori, eta esan dakoa, 8tik 4 egiten badute mugimendu hori, gelditu egiten dela, eta ez dutela ura moztu egiten dute, eta ikartu egiten dute, zegatik gertatu da, eta nik, baina hori nire duda zan, nik ikusi nuenean, txirlak ez dira itxasoko urarena. Aldaude ur gozoko txirlak. Egongo dira, suposatzen dut, ze nire duda hori izan zen albiste ikusi nuenean. Eta hori, a ber, lagunok... Ria baixetan eta horrela, hor azkene, baina hor justo... Baina hor gazia behongo da, ez? Bai, hor juntatu egiten dira, eta lantaldekoak... Beraien lana, ez da? Beraien eskatu dena, eta... Hori da, holako zerbait galdetzen duanean, hartzen dute denak, aldutenak, hemen, kamara dudenak eta... Badaude urgozokoak. Hori da. Horietako bat izango zen, noski. Bai, bestela... Hilea ingo ziren, pentsatzen dut, beste ur gaziko txirla bat erabiltza balma duzu behintzat, Baina, sistema originala da. Originala eta naturala, Eta merkea, nahi dut esan, ez da, ibili behar. Ze gaur egun, nik laguna dauzkat Abadiñoko fontanerua, laguna bik daudenakan, eta euren lana da, bada jutea, ura hartu eta holako poto batzu dauzkate, eta ikusi uraren kalitatea zeinan, eta hori uste dut egunen inbar dutela. Ez da inola da, baina, ez duzu lan hori inbar. Hori da, azkenen txirlak egiten duten lan zure gatik, ez da? Horretaz egiten dugu, orain, badauzkagu osagai gehiago, eta horietako bat, beste bat, topako ogia, ez da?
hemen ja erabilitugu zopako ogia, hemen ez dugu ezer berria esmatuko. Azkenen izena berak esaten digu, ez da? Zertarako da? Zoparako ogia. Azkenen ogi lehorra, harina da, eta oso ondo dikoa zoparentzako, ze egia da salda oso ondo xurgatzen dula, eta gero, bueno, tekstura asko aldatzen da, Lehorretikan, gero xurgatzen dunen, gero geletzen zaigu gelatinoso bezala, horrela bere tekstura berezia izaten du, eta bueno, saldak edo zopak loditzeko balio du. Jatorria, bueno, esaten da, okindegietan eta horrela, bueno, masa ondarrak sobratzen zitzaizkienen, egiten zituzten, nahastu eta horrela, eta okindegiaren, bueno, eguna maitzerakoan, labeak, oraindikan, noski beroak zeuden, ez da? Egun osoa funtzionatzen egon direlako, oraindikan, eta naiz eta labeak itzali, oraindikan beroak daude, eta hortxe kozinatzen ziren, eta, bueno, horrela geritzen ziren, erdi erreta, lehorrak, eta hori nahi zuten, ze erabiltzen zituzten ondoren zopak egiteko. Egia da gaur egun, geroz eta toki gutxiagotan egiten dela. Nik egia da, Durangaldean, dakirana sopako daukatela bi ero daude bakarri, bi hiru, eta bestela bate hon bati eskatu eskero agian, baina eske... azkenen hori kontsumoaz pixka bat aldatu eginda, eta bueno, adibidez hor Tolosa inguruan Ataunen badago, Ordizian ere badaude okindegiak non egiten dituzten, baina hori dira okindegi oso tradizionalak, belaunaldi pasatakoak, eta Garinen adibidez Ordizian egiten dituzte, baina bueno, gauza da hori, geroz eta gutxiago egiten dela, eta zopako on bat aurkitzea zaila dela, Bueno, nik honi, irakiten hasi da, eta ez beretzako niretzako, ni 2 minutu jarriko nioke, berak 8 dino, 5-6 minutu jarriko izkiot, eta hemen, bueno, bitx hau botatzen duena da, azkenean, bere, bueno, zikina ero horri izango dutela, ikusi ikusu, hauek ekologikoa dira, hauek jaso bezala ekarri ditut, hemen, kanbora bitxa, kendingo dio pixkat, eta gero erabiliko hemengo ura hau gero sopa moduan. Guri klasetan eta beti esaten diguten, fumeta egiterako garaian edo horrela, aparra askatzen dutenean, kendu. Lehenengo aparra kanpora. Egia da, horrela uste belma da, eta oindikan kozinatzen uste belma dugu, gero batzutan desagertu egiten dela aparra, Baina, bueno... zikin jaukentzea kalterik ez. Hori da. Aukera balma dago, behintzat, ikusten balma dezu aparra ateratzen dula, eta ez lapa egiten duzunen bakarrik, baizik eta hori fumeta edo arrain salda bat egiten balma duzu ere, normalean askatzen du horrelako zikinkeri pixka bat. Ez du batek kostatzen hartu eta kendu eta hor utzi kozinatzen. Eta nik hor gomendio bat, beti eta hosteletzan erakutsi ziguten horrela dela. A ber, honen izena euskeraz bitxadera, erderaz espumadera, eta berez aparra kentzeko da. Ni beti izan, kendu, baina zuloa dauzka, eta dena ondo ez da kentzen. Orduan, ni beti nahi izan dut, hartu, eta holako, egia da errixa urruntxaldi batekin, poliki, hartu iskinetatik, eta kendingo dio. Eta listo. Eta gaina hau, zikina, bestea txuria dana, hori garbia da, hori da, azkenean, ura irekiten dagoela, hau, jetxingo du. Eta egia da, kriston usaina askatzen duela, Kriston itxasoko ura egia da, gero lapak algak eta horrela ditxula inguruan, eta kozinatzen danen, lapa kozinatzen dira, baina gero geratzen dan salda horrek, kriston itxasoko arroz bat eiteko, zaporia dauke. Oso, arroz eiteko, oso goxua geratzen dira lapa arroz. Bueno, kipula eta ondo erreusita, urdai azpikoa bertara botako dut, eta gero, piperrautza eta sopako ogia. Oin sopako ogia, mosten jungo naiz, eta... Bueno, alapak ikusten duzu, sopa honek, bai, askatu dira, denak askatuta doia. Bueno, orduan garbitzeko eta horrela nahiko errex, ez da? Oso errex. Zendu oskolak eta barrukoarekin geratzen gara. Ikusten dut hemen dala, aragia, arrainia, marri montainako zopa bat. Itxaso eta, modan, hori Kataluinan da horren beste eta gero 50 euroko bartzen dizutena, itxasoa eta hemen bizitza guztian egin da. Eta azkenean janin berzan, da ona lapiko batean sartu eta listo. Gaurko zopa, guazen pixka bat, zopetaz hitz egitea, ez? Badaude, zopa mota ezberdinak, adibidez. Zopa argiak. Zeintzuk dira zopa argiak? Bueno, harinak direnak, ez da? Hau da, kontxomeak, saldak,
inungo zatirik eta horrela ez dauketenak, oso garbiak direnak, oso harinak direnak, horiek mota bateko. Sopa, esaten da. Bai, eratekoa da. Hori, eratekoak direnak, eta listo. Ondoren, lodiak. Zentu dira lodiak? Normalian loditzen direnak patatekin, esne gainarekin, edo barazkiekin, eta multzo honetan sartzen ditugu, pureak, barazki kremak, azkenen lodigoak direnak, baina zatirik ez dituztenak. Gehiago, ni horre niretzako krema izan zen gehiago, sopa baino krema, ez? Baina, soparen multzoa salkatzeak. Bai. Beste batzuk dira sopa osoak. Hauek igual plater bakarreko bazkaria izan daiteke. Hau da, pixka bat danatati da, katena barruan izan daitezke barazkiak izan dezake, pastak eta horrela, aragia, arrautzak, eta plater sendo bat, ez da? Pixka bat danatatik handazkagun sopa horiek, eta azkenekoak bereziak edo eskualdekoak zailkatu ditut. Hau da, adibidez, gazpatxoa, sopa moduan sartu dut, eskualde... Sopa bada. Hori da, sopa bada, ez da? Sopa hotza, baina sopa bada. Beste sopa berezi bat horrela, tipula sopa. Gastarekin eta ogiarekin, eta frantziarra zeona. Ikusten duzu, sopataz itzen dugunean, sopa pilo bat edo mota ezberdinak aurkitu ditazkegu, eta, sailkatzen dira, hori, edo teksturaren gatik, edo, eskualdearen gatik, baina, badauzkagu. Eta hemen Euskal Herrian, txuri sopa, badaukagu arrain sopa, sopakoarekin erabiltzen ditugunak, porru salda, azkenean sopa bada, bai? Jute, edozein errezeta liburutan, sopan atala normalean beti niko handia izaten da. Eta niretzako soparik onena, arrain sopa. Arrain sopa, gustatzen zait. Baina arrain sopak izan behar du, arraina eta baina izan krema behar du. bada, niretzako krema bada, arrain sopa krema bada. Baina zuri, gustatzen zaizkizu arrainak edo txirlak edo gambak edo gauzekin ez da? Denakin, noski. Danakin ez da? Hartu eta danakin jateko, eske badaude arrain salda batzuk direla oso likidoak eta oso zati gutxirekin edo hau da, arrain gutxikin, gamba gutxikin. Falta zaie, Zigor? Horrek ez dakute zerrez. Bueno, hemen, hau, izango da, gure soparen salda, ero fumeta, ero erabiliko duguna. Listo, 5 minutu pasatu dira. Eta hemen ikuste duzu, bitu barmentz. Bai? Zeitu, askatu iten die. Orduan, hemen, jungo gara, hemen pixkanaka ogia erregozten. Hau, hemen utziko dut. Piperrautza botako diot, honi. Eta hoi nire urrengo lan... Ostra, pasatu inez. Ointxe kontuatu naiz piperrautza mina zala. Eta honek, lapan zaporea... Pikante pixkatxo bat, ez da? Pixka bat. Honek errezetan ez duen esaten hain beste pipermin pikantien. Esaten du, neurrian ez du esaten inoiz. Bota pipermina, nahi beste, bera pikantea botatzen diola hor. Eta niri, gaina olako eguraldeak inoin beroa iten azten dala, arabiarrek ze jaten dute, eraten dute beroa dagoenean. Te beroa. Eta horrekin izerdia gutxia botatzen da. Orduan, Mexikoan aldean erai, ez da kriston berua egiten du normalian, eta beti pikantea jaten dute. Beti, nik hori ingo du. Pixka bat izerriteko dugu, eta listo. Hemen, gure sopa, eta hau, utziko dugu, hemen irakiten da, ni bien bitartean, lapa hauei, bello, guztuzu, danak askatuta, hemen errez da, iten dana da holan hartu, klak, kendu, plater bate armentz pasaia zu platetxua. Eskaia, kanpora, hemen, ereño tostoa ere kanpora, eta hauek, behira zerrez, askatuko ditu eta mengatuko zait aragi guztia. Eta gero, aragia bertara sartuko dut, eta honen behar duena da beste... Zuko, 5 minutu. Jendia daola galdetzen ean. Ondartzara jute bali bada, eta lapak egia da bertan daudela, hartu ditzazkete ez, badaude, badakite, txirlak eta horrela kasu askotan, ezin daitezkeela rapatu. Baina laparen kasuan, lizentzia bat behar da, lizentzia behar da. Gaur egun uste dut arrantza itxeko, edo zer lapak ero hartzeko, lizentzia behar da, eta lizentziakin, egunean kilo erdiro hartu alduzula. Egunean? Egunean, kilo erdi uste dut hartu aldu dituzula. Eta gero, beste itxaski batzuk ezin dira bakarrik profesionalak hartu aldituzte,
eta nola da, eta lapakin nik uste dut norbait ondartzan. Seme alabekin ikusten badute lapa batzuk jasotzen, gero, ez da ikarroka bat eramaten bote, ez diotela ezer esango. Baina jendeai gustatzen balin bazaio, lapak hartzea, arrantzatzea eta horrela, lizentzia ateratzea, nahiko erreixa izango dan gauza bat, tramite bat da, momentu bat, pixka bat ordaindu eta horrela, eta bida, hartu, lasai hartu, ze egia da, pare bat lapa hartzeagatikan ez dizutela ezer esango, baina egia da, igual multa bat, eraman dezakezula eitxira, beraz, oberena eta errexena izan horitzake. Lizentzia atera eta orduan lasai asko badakizue. 500 gramo arte hartu ditazkezue egunean lasai asko. Aramitz, jarritxu inoiz lapak? Ez, lehenengo aldia. Izostuta eta gero, oaindik egosita gero daude, ikusiko zu testura da, osea da, txiklosoa gogorra da, orduan oin. Honi utziko digu beste 15 minutu hemen behar ditu, lapan aragi guztiak, ikusizu, hau da, beraien aragia, 15 minutu perrexila zehetuko dut, eta gero, ikusiko du, 15 minutu eta gero, oin baino hobeto dut, baina, gaurkoz nik... Onak zauden, Onak, baina testura da berezia. Azkenean, karakolak bezalaxe, itxasoko karakolak bezalaxe, baina pixka bat gogorragoak, lodiguak, baina zapore aletik mentzat, hortik handikoa. Itxasua, euneko eun. Utziko dugu, 15 minutu hemen irakiten, eta zein. Nola aldatu dan, testura, eta hau da, hemen gure berakatzero baratxuri sopa baten itxura hartu du, baina batez ere, lapan, hor lapak dauzkala, ez? Eta pikantea ere dauka... Dexente. Ondo, neurrian, ondo. Honi, falta zaioin perrexilla. Nik perrexilla zehatzeko, ikuste ditu jende hola, guraizek, Robuxonek esaten zuen, guraizekin moztu behar dela. Labanaekin sustantzia asko galtzen duela. Baina egia da oso zorrozta balma dago labana, ez da? Eta pasada bat ematen bai, jente ikusten duzu hor. Txikitzan dena ez da. Hiru lau vuelta ematen dizkiola, ez, lehengo pasadan. Eta trukotxa hori, oso zorrotza egoteko, ez balin badago zorrotza laban hori, perrexia mozten dezunean edo beste edo zer gauza, Moztu ez, matxakatu. Hori, matxakatu egiten da, eta arrisku gehiago dago moztea, behatza moztea, ez balin badago ondo zorroztuta balin badago, ze oso zorrotza balin badago, errixago erabiltzen dezu labana, eta gira da. Mozten zarela, baino arrisku gutxiago dago mozteko, ze ez balin badago ondo zorroztuta, ez zaude ondo lan egiten, indarra egiten duzu, irristatu egiten zara, eta kasu horietan normalagoa da, hori ez, zuk moztea edo ebakita hori egitea, beraz, labanak zorrotzak eta ondo izatea etxean oso garrantzitsua ondo kozinatzeko. Ostoak hartu ditugu hemen, gero, lanik ite duena labanan kontra ondo pilatu hor, ondo estutu, eta esan dakoa. Pasada batian, fin. Bi hiru aldiz ez ematean, ze jende gero azten da berriro, eta beste pasada. Eta horriten duzuna perrexeiai bere sustantzi guztiak kendengo du. Eta hemen ni benetan, jende uste du askotan, perrexia bakarrera apaintzeko, kolore pixkat emateko. Eta zaporea ematen dio, zaporea ematen dio. Behar dugu, perrexia euskal sukaldaritzan, egiara gero guk petzatzen gendun gurea zala, baina tabulea izan duzu. Hemen txebera izan dezakegu. Igual jatorriz ez dakit hemengoa izango da, igual ez, baina egia da gaur egun, zure balkoian bertan edo zure etxean izan dezakezu, oso errez landatzen dena, irauten duna, eta lehortzen balin bada ere, ez da ezer gertatzen, ze pixka bat lehorra ere gastatzen dugu, badago perrexil lehorra. Ez du ezertako balio? Ez du ezertarako balio, zu beti kontra, norrin kontra. Perrexil lehorra benetan da gauza bat. Zapore gehiago ematen diola, kolore gehiago, bizitasun gehiago ematen diola, baina bueno, ez? Larrialde batetik ateratzen dizu. Bello, patretanik gauza askotan burruken gonu, baina hortan ados eroten ginen, perrexil lehorra, ze badaude, oreganoa eta horre albakak eta, albaka lehorrak ere ez du gehiago balio. Baina oreganoa eta badaude, ez dakit, baratxuria baita kipula lehorra ere, gauza ematen erabili alda. Perrexil lehorra... Gauza perrexila gure eskura dagola, oso errexia dala, oso merke dagola, eta, erabiltzea eskoz errexagoa dala, ze oreganoaren kasuan adibidez, badaude belarpillo bat, igual ez dira nain errexak lortzen freskuan, eta ia da zailagoa dala. Honi, talen, gatza bota diot, probatu du. Soso aldera zegoen, eta bota diot,
holan pare bat eskukada, ez? Baina, bai, holan, pare bat aldiz. Hemen daukazue gure lapa sopa Elgorriaga eraraga. Bikoia da. Txokolaterik gabe, Elgorriaga txokolaterik gabe. Txokolatea erabiltzen da, gixatutan da holan, desente. Eran mitz, lapa harrapatu zu? Harrapatu zu lapa. Hortxe da. A ber, egia da, txuri sopa itxura daukela. Sabor ez dago zona dago. Baina, ni testura, bello, urdaiazpikoa ere bai ematen dio. Puntazo ba, Eta nik animatzen zaituzte errezeta goitera. Benetan erreza dala, eta areta errezagoa, gure bigarren errezeta. Gure Pabiako soldautxoa. Lagunok, errezeta honek ez dauke inungo misteriorik. Alde batetikan tempura egitea eta bestetikan bakaioa frijitzea. Beraz, ikusi ondo nola egiten den eta ikasi. Orea prestatzeko gari irina, arrautza, garagardo hotza, legamia, baratxuri atalak, perrexila eta kurkuma nahastuko ditugu. Ondoren, bakaio zatia oretik pasatu eta olio berotan frijituko ditugu. Egia da, tempurak egiteko badaudela errezeta pilo bat, era ezberdinekin egin daitekeena, urarekin, kasu honetan esan dizuedan bezala garagardoarekin, baina zer behar da tempura bat egiteko. Garrantzitsuena, bai edo bai, irina. Vale? Beraz, irina. Legamia pixka bat utako diot, vale? Honek egiten duna da, gero frigitzerako garaian pixka bat puztu egiten da, irinago geratzen da eta bere ikutua ematen dio. Legamia bota ondoren, gehituko diot kurkuma. Vale? Kurkumak emango dio lehendabizi kolore pixkatxo bat eta aldi berean ere zaporea eta bere nortasuna emango dio. Zer gehiago izango du gure tempura, perrexila, vale? Perrexila xeatua izango du, kolorea eta zaporea emango diona ere, eta ondoren ningo detena da, baratxuri hauek ondo txikitu, bota eta botako dio gero. Arrautza ondo nahastu eta garagardoa. Orduan, garagardoa azkenik botako diot ze nahi dut ikusi ze teksturatan geratzen zaiten. Horrexegatik utziko dut bukaerara arte eta joan honek pixkanaka botatzen eta gehitzen, ondo nahastu arte. Oso, ondo. Bueno, tempurataz itzein du behin baino behiagotan eta jentea naiz eta uste duen Japoniako asmakizun badala Portugaldarrek eraman zuten, jesuitak izan ziren ara Japoniara eraman zutenak, eta orduan, zegoen errezeta bat, peixinhos da horta deitzen zana, eta hori ziren azkenean lekak, frigituta tempura batetik pasatuta, ez? Eta peixinhos da arraintxoak, baratzeko arraintxoak izango zen, holan itzulita. Eta 1600 urtean ja Portugaldarra bota zituzten, jesuitak eta Europarra bota zituzten Japoniatik, baina errezeta hau, tempura errezeta hau, beraiek geratu ziren, beraien dako. Eta hobetu izuten. Zortan Japoniarrak sukaldaritzan ona dira, bai, eta berez sukaldari Japoniar baten tempurak eramaten duena, tempuran oinarria da ur oso hotza, eta edozein sukaldari Japoniar ikusten bauzue, ikusiko duzue, irina erabiliko duela, horre erabili alda baita txitxirio irina, garbantzu irina erabili alda, eta gero ura izotzaleekin ere botatzen diola. Orduan dena ondo nahasi, eta gero, frigitzen juten da, eta azkenean geratu da zaiguna da, guk erabiltzen dugun osagaian olako geruza fin eta kurruzkario bat, ez da behar holan lodia izatea geratzen da olako mazakote bat, ez? Izan behar da barrukoa, osagai nagusia, eta ero, kanpotik daramana, tempuran geruza fin bat aldala, ez? Dida, kurtxalen, laneon izan kurtxaleko jatetxe, eta han egiten gendunen tempura, adibidez, vodkarekin egiten genuen. Vodka pixka batera matetzen, bai. Guk gazarekin, horlia, nik ja erabiltzen duenean, nik tempura ditzen dio bakarrik eramaten duenean, irina eta ura. Eta gero, ja eramaten duenean, legamia eramaten badu, eta apardun zerbait, berdin da. Garagardoa erabili aldugu ura gazarekin, baina ura gazarekin ez gaseosa, Gaseosa azukrea dauka. Ura gazarekin. Txampana erabili aldugu, horako txakolia ardo apartxu bat,
Hoiei nik ja horri orlia deitzen dio gehiago, gabardina ero esaten dana, ez? Otarraizka gabardina eran deiten ditu zenean, ez? Eta hor, esan dakoa, erabili alduzue, aparduna edo zer. Otutzen zaizuen edo zein azkenen aparrak egiten diona ere bai, pixka bat harinago izatea. Haizea sartzen dio, eta gero, frigitzerako garaian geratzen zaigu, hori, pixka bat harin eta hori bilatzen dugu, Kasu honetan hemen dauket bakaiuanik, ikusi duzu, horrela nahiko ondo ikusten dut, orduan, horrela nahiko, hause alde batetik, eta bestetikan bakaiua, bale? Nik egingo detena da, oso errez, tiratxo batzuk egin, eta listo, gero, pasako dut nire tempura edo gabardinatikan, eta gero frigitzera. Oso ondo. Bueno, hauei, normalean, Paviako soldadutxoak gero, izena dator, honezien, Usares de Pavia izeneko Espainiako regimendu bat, eta horiek ere normalean hauek ataratzen dira gero, piper gorri batekin, atal batekin, izatezan, orduan izatezan, hartzen du horrelako urre kolore antzekoa, eta beraien uniformearekin ero, antza omen daukan, horren, holan luzeskak eta ziren ez eta hori, horren soldaduen antza zeukatela eta hortik atera zen izena. Eta normalean esan dago, piperrarekin lagunduta joten da, eta hau, Sevillan eta osoiko ateatzeko tapa moduan. Eta Madriden ere, Madriden ere, bai, asko. Madrid eta inguru horietan, eta hemen asmoa da azkenian geratzea hori. Arrain xamur bat, barrukoa, horan puntuan, bere puntuan, eta badakizue, bakaiaak gesatu erabiltzen baduzue, niri berdintzei pixkat puntuan espada, eno esaten gordinak eratzea. Baina pixkat holan baju aldera, ze gesatu horrek, gatzetan izate horrek, kozinatu egiten duera batera arraia. Eta gero gaineko geruza hori kurruskaria izatea, ez? Eta hau da plater bat. Eta behin indakoan tempura, horti piperra, kuiatxoa, edozer, otarraizkak, pasatu nahi duzula. Gero, kozinatzerako garaian, hau da, frigitzerako garaian, garrantzitsua ere bai, olioaren temperatura zeia da oso bero balin badago, karo, kanpotikan egingo zaigu momentu batian, baino barrutik gordin geratuko zaigu. Orduan, egon behar du bere puntuan, barrutikan ondo egosita geratzeko, ez da lehorra ere, baino bueno, ondo egin daigoteko eta kanpotik kurruskari azkenen. Eta hotzegia egoten bada olioa, gertatzen dana da, olio pila bat zurgatuko duela horeak, eta gainera gero bigun aldera, ez da geratzen kurruskari. Orduan, hor esaten da, 170-180 gradu bitartean, gutxi gora bera, horrek. Eta gero ze olio erabili? Ani hortan, etxean, ni oliba olio salea naiz, baina egia da, segun nun, ez da kilore olioa ere erabili alduzuen, eta ez da ezer gertatzen, hemen ez gara erotu behar, baina ez erabili oliba olio extra virgina bat, honetarako, nik uste dut, gehiegi izkoa izan. Olioa erabiltzerako garaian, egia da, frigitzeko oberena, nahi erakutsi zidaten behintzat, oberena frigitzeko garaian izaten da oliba olio virgin extra, baino gertatzen dana da, noski garestigoa dela, eta bigarren gauza, gutxiagotan frigitu dezakezula olio horretan. Geroz eta finagoa balin bada olioa, aukera gehiago ematen dizu aldi gehiotan frigitzeko. Virginak aldiz gutxiagotan, ze okerrago jartzen da. Lehenago txartzen da. Horrela ikasi nun. Izango da gian, ez dakit. Nik kontua da hor, ekonomikoki ero batez ere, ez daukala zentzu askorik hartu eta erabilizazue, oliba olio extra virgina, gaina dagoen prezioan, ensalada kontzeko, ero pixkat azkenean gainetik sartaia erolan bete behar baduzue olioarekin, holako oliba olio normal bat, erabilizazue, eta bestela, ekilore olioari ezaiola inungo beldurrik eukin behar, nik ekilore olio batekin kozinatzen dut eta gauza asko egiten ditu, maionesa diteko ekilore olioa erabiliko dut, ez dut erabiliko ekilore olioa gordinik botateko ensaladatik. Hori bai, ekilore olio virgina erabiltzen bauzu, horrek dauka pipan zapore izugarria, dira pipak. Honek ekiloren pipak ero jaten dituguna, hoien zaporea eta oso fuertea da, erosten bauzu egun ematen eta ensalada bati botatzen badiozu, ez da ditu, sesamo olia bat azizegiten du. Pixka bat lehen da biltzi behintzat dastatu jakiteko zapore daukan, eta ze ikutu dauken. Hauxe ikusten duzu, frigitu momentutxo bat, egia da, egin detena da,
bakaio atalak nahiko fin moztu errezago egiteko. Lodiago moztu belmaituzu, pixka denbora gehiago behar duzu, beraz, horrekin jokatu dut, pixka bat fin egoteko, orduan, pixka bat urre kolore edo gorritzen danean, ja nahikoa. Zenik badakit ja barrutikan ondo egosita daudela, eta listo, buelta eta buelta, frijitu, eta pres. Eta horrek nahi izan ezkero, bueno, olako, alio lipun, ja, izegin deula maionesa ero, alio lipuntu batzuekin eroso goxua geratzen da, piperrekin, kipula erregosiarekin dana geratzen da, hartzen dozue, olako kipula bat, pare bat orduz, piper berdearekin erregosten baduzue, eta ogia, ogi txigortu bat, gero kipula hoe bat, eta makaia hor gainean, nahi izan ezkero piperra pixka bat bota jozue, eta izugarre, ez du behar komplikazioan dira, eta hau, pikoteorako, afaltzeko, ogitartean sartuta ere, erra. Nik egin ditu danak txiki-txikiak, ze kasu honetan Madriden eta Sevillan eta horrela, tapa moduan hartzen da. Beraz, zigor, gaur ez gara asko beteko, ze zati txikitsuak dira, baina bentsat, Ostra, gaizkin, baina ez, garagardoa esan taparekin batera ateratzeko? Seguro tempura egiteko zala? Zigor, dana dastatu dugu. Kasu honetan, urarekin edango ditugu, eta pasako ditut. Platertxo batera, tapa moduan zigor. Hor geratu da esaten, zein du gaizki. Garagardoa errezetarentzako zigor, badakizu. Alkola ez da ona, osasunarentzako, eta kozinatuta, eta hemen txerazkagu, nire bakaio fritua. Babia erara. Bueno, tapatxoa, nagoen badezu eskuarekin jango ditugu? Bero, ez. Piskatxo bat. Hemen beti dana bero jaten ditugu, Soparekin pixkat erregarra. Pixka bat. Soparekin ere, ia egunero hemen erretzen gara. Hori, etxoin pixka bat oztea eta horrela guri etzai gustatzen. Astelenetan, normalean postreak izaten dira, hor pixka libratzen gara. Hola, bakarreka, goxua. Ezer gabe. Ez du ezer gehiago behar. Gainea ez diot gatzik bota, Ez diot gatzik bota, ze honek ja bakaioak badauke. Eta nahikoa da. Erra lagunok, gaurkoan ere bi errezeta errez erakutsi dizkizu, klasikoak, asteazkenero bezala, eta honekin gaurko bukatu ditu. Bihar bueltan, eta guen, tarek asko. Agur.